Kaixo eta ongi etorriak hirugarren modulora. Modulo honetan gizartea eta naturari buruzko informazioa hitz egingo dugu eta landuko dugu kasu honetan lehenengo atala. Hau da, sarrera atal bat izango da hau. Enpresaren gizarte erantzunkizunari buruzko informazioa hitz egiten dugunean, honen evoluzioari buruzko taula bat gaineratu nahi izan dugu diapositiba honetan. 70, 80 hamarkadetan hasi egiten da gutxi gora bera informazio honen argitalpenak eta garai horretan giza ikuskaritza edo giza balantzea deitu egiten zitzaion. 80 eta 80 hamarkadetan aldaketa bat ematen da eta ja hasten dira hitz egiten gizarte eta inguru giroari buruzko informazioetaz. 20. mendearen bukaera aldera, ja ingurugiro txostenak agertu egiten dira edo finantza ingurugiro txostenak. 21. mendean nagusitu egiten danak dira jasangarritasun txostenak eta Meadows txostenaren eraginaz gertatu egiten da hau. Goazen ikustera bi diapositiba nun informazio naturarekin eta gizartearekin zerikusia duen informazioaren egoera ematen digun, edo egoera honi buruzko informazioa ematen diguten. Kasu honetan nor daukazute informazio iturria zein den, jakiteko nundik atera ditugun datuak. Bueno, grafiko honetan bi motatako datuak kontrastatu egiten dira. Ezkerretan daukazuten informazioak edo datua zerikusia du informazioaren kalitatearekin. Eta X ardatzan daukazuten informazioa zerikusia du edo dituzuen datuak zerikusia du informazio horren garapenarekin edo heldutasun mailarekin. Horregatik geroz eta helduagoa, geroz eta kalitate hobeagoa, geroz eta goragoa gertu egiten dira herrialdeak. Fijatu zaitezte nola Espainiako enpresak dira kasu honetan hobekien KPMG-ren arabera hobekien egiten ari direnak. Beste bigarren grafiko honetan, herrialdez gain sektoreak kontrastatzen dituzte. X eta Y ardatzan agertzen diren datuak berdinak dira, baino kasu honetan geldituko bagina goiko kuadrantean, fijatu zaitezte nola naturarekin sensibleagoak dian sektoreetan lan egiten duten enpresek liderrak dira informazio mota honetan. Zergatik ematen dute informazio hau enpresek? Bueno, ba, KPMG-ek txosten berdinean argitaratu egiten ditu hainbat arrazoi. Eta ikusten duzue lehena eta nagusiena erreputazioarekin zerikusia duela. Hau da, enpresaren marka edo enpresaren ospe onarekin. Honen bestez, hemen bukatutzat ematen dugu lehenengo bideo hau. Eskerrik asko.